Orain, ingurumen baldintzen ondoriozko arrisku faktoreak aztertuko ditugu. Eta lehenengo eta behin, faktore fisikoak analizatuko ditugu. Hala nola, zarata, vibrazioak, erradiazioak, temperatura eta iluminazioa. Era berean, ikusiko dugu faktore kimikoek eta biologikoek langileen osasunean zer eragin daukaten. Agente fisikoetatik hasiko gara. Eta aztertuko dugun lehen faktorea zarata izango da. Definizioaren arabera, zarata da entzun nahi ez den soinu gogaikarri bat. Osasunean, kalteak eragin ditzake. Zarataren ezaugarri nagusia, bere intentsitate edo volumena da. Dezibelioetan neurtzen dena. Egunean, 45 dezibelioetik gorako zaraten eraginpean, hainbat ordu egoteak, kaltea etzeraezinak, egin diezazkioke gure entzumenari. Ondoren, izan daitezkeen zarata desberdinentzako, intentsitate maila diferenteak ikusiko ditu, dezibelitan emanak. Liburutegi batean, 30 dezibel inguru egoten dira. Elkarrizketa lasai batean, 41 dezibelio izaten dira. Euriak, 40 dezibel inguru sortzen du. Bi pertsonen arteko hizketaldietan, 71 dezibelio sortzen dira. Trafiko ertainak, 70 dezibelio eragiten ditu. Iratzargailuaren zaratak, 80 dezibelio. Motor batek, 80 dezibelio. Zaborraren kamioiak, 100. Diskoteka batek, 110 dezibelio. Aireratzen ari den hegazkin batek, 120 dezibelio. Zulagailu pneumatiko batek, 130. Eta tiruek, 140 dezibelio eragin ditzake. Zarataren beste ezaugarri bat, maiztasuna. Maiztasunak zehazten du zarata batek tonu baxua edo altua duen, eta ertzetan neurtzen da. Behe maiztasuneko soinuak baxuak dira, eta goi maiztasuneko soinuak berriz tonu altua daukate. Hiru zarata mota daude, jarraitua, etena eta inpaktuzkoa. Zarata jarraitua beti egonkor mantentzen da, ez da aldatzen. Neurtzeko, sonometro erabiltzen da. Zarata etena berriz aldizkakoa da. Zaretetena neurtzeko dosimetro bat erabiltzen da. Dosimetroen bitartez, langileak jasaten duen presio akustikoaren batez besteko maila kalkulatzen da. Hau da, denbora tarte jakin batean, langile batek jasaten dituen dezibelioen bataz besteko. Azkenik, minutu batetik beherako denbora tarteetan bat batean agertzen duen zaretari, inpaktuzko zareta esaten zaio. Halako zaretak neurtzeko, inpaktu analizagailua erabiltzen da. Tresna horren bidez, zarata hartzen duen gehieneko intentsitatea neurtzen du. Hona hemen, zaratak langileen osasunean eragin ditzakeen kalteak. Gorreria profesional eta itzulezina, entzumen nekea, suminkortasuna, buruko mina, estresa, takikardia, insomnio eta digestio arazoak. Laneko arriskuen prebentzioari buruzko araudiak adierazten duenez, batez beste, 80 dezibelioetik gorakoak diren eta 135 dezibelioko puntak dituzten zaraten kasuan, haien eraginpean egoteagatiko arriskua txikitzeko neurriak hartu behar dira. Eta ez da inongo langilerik egon behar, batez beste 87 dezibelioetik gorakoak diren, edo 140 dezibelioko puntak dituzten zaraten eraginpean. Hona hemen, zarataren aurka borrokatzeko hartu beharreko prebentzio eta babes neurriak. Lehenik, neurri teknikoak eta antolak eta arloko neurriak hartzea. Eta zarata egiten duten makinen lekuan, zaratarek egiten ez dutenak jartze. Mantentze eta berrikuspen lan egokia egitea. Langileen esposizio denbora murriztea. Eta horretarako, langileak txandatuz joatea. Arriskuen eraginpean, alik eta denbora gutxien egoteko. Lokalak eta tailerrak intonorizatzea. Zarata, 80 dezibelioetik gorakoa bada, zarata maila 3 urtean behin ebaluatzea. Eta 85 dezibelioetik gorakoa bada, urtero. Langilei aldizkako azterketa medikoak egitea. Zarata, 80 dezibelioetik gorakoa bada, bataz beste 5 urtean behin. Eta 85 dezibelioetik gorakoa bada, berriz 3 urtean behin. Zaratagatiko arriskua duten eremuak seinaleztatzea. Eta entzumena babesteko gailuak erabiltzeko ligazioa ere, seinalez bidez adieraztea. Langilei lanean zaratak dakartzan arriskuei buruzko informazioa eta prestakuntza ematea. Baita prebentzio neurriei eta erabili beharreko babes ekipamenduei buruzkoa ere. Zaratak 80 dezibelio gainditzen dituen aldiro,
langilei norbera babesteko ekipamenduak entregatu behar zaizkie. Hala nola, tapoiak eta zarataren kontrako belarri babes eta gailuak. Ekipamendu horien erabilera borondatezkoa izango da langileentzat. Eta zarata, 45 dezibeliotik gorakoa baldin bada, norbera babesteko ekipamenduak erabiltzea derrigorrezkoa izango da eraginpean dauden langile guztientzat. Ondoren aztertuko dugun arrisku faktore fisikoa vibrazioa. Vibrazioak, izatez, objektuetan eta materialean gertatzen diren osilazio mugimendu azkar eta etengabeak dira. Vibrazioen funtsezko balioa maiztasuna du. Maiztasuna ertzetan neurtzen da, eta osilazio segunduko zenbat aldiz gertatzen den adierazten du. Vibrazioen artean badira oso maiztasun txikikoak, behe maiztasunekoak eta goi maiztasunekoak. Oso maiztasun txikiko vibrazioak dira, bi ertzetik berakoak direnak. Garraio elementuetan izan ohi direnak. Esaterako, hegazkin, barku eta autoetan. Vibrazioak organismoan duten eragina, barne belarriaren laberintoaren estimulazioa izaten da. Era berean, kalteak eragin ditzake nervio sisteman, baita zorabioak eta gorakoak ere. Behe maiztasuneko vibrazioak bi ertzetik 20 bitartean ibiltzen dira. Hona hemen, halako vibrazioen adibide batzuk. Plataforma dardarakorak dituzten garraio ibilgailuak, ibilgailu industrialak, orgak, traktoreak, laborantzako makineria eta obra publikoetako makineria. Organismoan eragin ditzakete ondorioi dagokionez, halako vibrazioak gorputz osoan zehar hedatzen dira. Hori dela eta, lumbago eta herniak, orekari guzteko zailtasunak eta ikusmen nahasmenduak eragin ditzakete. 20 hertzetik 1000 bitartean dabiltzen vibrazioak goi maiztasuneko vibraziotzat jotzen dira. Halako vibrazioen adibide ditugu erraminta birakariak, atzera aurrerakoak eta kolpekariak. Horien artean, moldekatzeko makinak, leuntzeko makinak, lizatzeko makinak, motoserrak eta mailu neumatikoak. Hona hemen, organismoan eragin ditzaketen ondorio batzuk. Artrosiaren agerpena, kalteak iltzaduretan, batez ere eskumure eta eskuetan, kalambreak, urdaileko gaitxotasunak, eta Raynauden sindromea edo altzuria. Alegia, odolodiei eragiten dien gaitxotasun bat. Eskuko eta oinetako atzak zuri bihurtzen dituen. Eta garaiz ibili ezean, nekrosia edo gangrena eragin ditzake. Hauek dira, vibrazioen kontra borrokatzeko hartu beharreko prebentzio eta babes neurriak. Lehenik, makinak eta erramintak motergailuekin eta vibrazioen aurkako elementuekin diseinatu behar dira. Ibilgailuetan, vibrazioen kontrako jarlekuak erabili. Mantentze lan egokia egin eta dardara egin dezaketen makina eta tresnak berrikusi. Etenaldi eta atzedenaldiak egin. Langileak txandatuz joan. Esposizio denbora murriztatera. Arriskuari buruzko eta hartu beharreko babes eta prebentzio neurriei buruzko informazioa eta prestakuntza eman langile. Eta norbera babesteko ekipamendua erabili. Hala nola, vibrazioen aurkako uskularruak, gomazko sola daukaten txapata eta botak, eta vibrazioak bizkarrezurrera transmititzea saihesteko gerrikoak.